Loom Chromeren estensio bat da. Egingo dugun lehenengo gauza izango da instalatzea. Sakatu 3 puntuetan, aukeratu konfigurazion, eta bertan agertzen den leihoa estensionez aukeratuko dugu. Hemen agertzen dira ditugun estensio batzuk instalaturik, sakatzen badugu 3 marratxoetan, behan aukeratuko dugu abrir Chrome Web Store. Eta hemen idatziko dugu estensioaren izena, Loom eta intro. Agertzen den lehenengoa da, añadir a Chrome. Hemen onartuko dugu, añadir extensión, jaitsiko da, eta hasiko da instalatzen. Eta hemen goian agertzen denean, badaukagu prest. Hemen agertu da, Loom for Chrome añadido, itxiko dugu. Hasiko gara erabiltzen, horretarako jarriko gara horri honetan, eta lehenengo aldiz, eskatuko digu sinatzeko Google kontu batekin. Esango diogu baietz, Google kontu batekin. Ni erabiltzen ari naiz orain Jose Classroom eta horregatik agertzen zait Jose Classroom, onartu Jose Classroom, eta onartu baita ere, eskatzen dituen baimenak eta bar. Agri, eta kito. Behin onartuta, bidaltzen gaitu bere horrira, informazioa eskatzen edo, baina utziko dugu baita ere, eta orain bai prest egongo gara, hasteko grabatzen. Sakatzen badugu berriro gainean, grabaketa hasiko da. Eskatuko digu lehenengo aldiz baita ere mikrofonoa eta kamera eta bar erabiltzeko, esango digu baietz, permitir, mikrofonoa eta kamera, eta zaude prest, hasteko erabiltzen Loom. Agertzen zaigu leiho bat, eta leiho honetan badaukagu grabatzeko era. Aukeratu aldugu pantailari kamera, ni agertzen ez hemen, bakarrik kamera, ez da agertzen ja, edo ez, screen bakarrik, edo kamera bakarrik. Bakoitzak aukeratuko du zein eratan egin. Nahi baduzu ez irudi agertu, honela. Nahi ez baduzu agertu, honela. Eta zer grabatu? Full desktop, hori da pantaila osoa, edo bakarrik pestaina bat, edo gauden pestainan. Normalean egingo dugu full desktop. Audio aktibatori dago, ikusten ari gara mugitzen dela, hasiko gara grabatzen. Ez da recording. Klik pantailan eta kompartir. Hasiko da grabaketa, momentu honetatik aurrera grabatzen ari gara. Eta egiten dugun guztia, grabatuko da pantailan. Gelditu nahi dugunean, klik egingo dugu berriro Loom ikonoan. Eta betiratuko gaitu bere web horrira. Let's go, aurrera, joango gara, eta hemen daukagu ja, hau itxiko dugu, hemen daukagu grabatutako bideoa. Grabatzen ari bideoa, eta egiten dugun guztia dagoenean, hasiko gara, erabiltzen. Lehenengo kopiatu aldugu bere linka gero site batean txertatzeko edo web batean txertatzeko edo bidaltzeko bati link honekin edo deskargatu aldugu. Hemen bertatik deskargatu. Normalean egin behar dugu publikoa, orduan privacy barruan link sarin, orain bakarrik linka daukana jaso aldu edo ikusi aldu, sakatzen badugu hemen eta egiten badugu publikoa edo nork ikusi al izango du. Eta hemen badaukago editatzeko menu txiki bat, baina gauza gutxi egin aldira, eta hobe da momentu batean jaistea eta beste aplikazio batekin editatzea. Gauza gehiago egiten duena edo aukera gehiago ematen duena. Ikusi duzuenez oso era simplea bideo grabatzeko pantailatik eta gero bideo tutorialak edo egiteko.